Arrastion danori, badakizu nor nazen, ezta? Bai, olentzero naz, ezta? Bai, bueno, zer raro, ezta? Bideoz ikusteani, non egoten naz ni gaurko egunean, Basaurin, ezta? Desfile ederra egiten dugu, karrozakaz, ardiekaz, hartzainekaz. Aurten ezin da, aurten urte berezia da. Eta horregatik sustrai kultur taldekoak etorri jataz etxera, eta esan duztia, olentzero, amaitu duzuz basoko lanak? Bai, mentxe nau, baserrien nauta. Mesutxu bat grabauko dugu, mesutxu bat aginduko dutzegu basauriko umeiz, ederto, ze urtero egoten azeurekaz bai, eta agurtu nahi dodaz. Eta hementxe gauz, badakit neska mutil zintzoak izan zariela, geixotasun honegaz be arduratzu ibili zariela, eta hori gauza importantea da, oso importantea da. Eta ni zuotaz gogoratzen azela, esan behar dutzuet, oso argi daukat. Zuotaz gogoratzen az da, ezina zuokaz egon, baina bintzat mezu baten bitartez agurtu. Bai? Bueno, bigarren mesutxua, guztiz importantea, geixotasun honen aurrean, arduratzu ibili, ardurea da gauzarik importantena, gure burua zaintzeko eta gure nagusien burua zaintzeko. Etxeko nagusinak maitasun guztiagaz zaindu egin behar duguz. Bai, hartzen duguzan erabakiak importanteak dira. Como decía en euskera, pues es una pena, pero este año, por la pandemia, no os puedo visitar en Basauri. Nos perdemos todo el desfile de las carrozas y me da mucha pena. Por eso, los de Sustraya Kultur Taldea me han dicho que a ver si grabamos un vídeo para mandaros un mensaje. ¿Sí? Porque me acuerdo mucho de vosotros. Bueno, y el mensaje es el siguiente. Vamos a cuidarnos mucho, vamos a ser responsables. Con esta enfermedad tenemos que estar muy serios con las decisiones que tomamos y sobre todo tenemos que cuidar también a tites y a mamas, a la gente mayor, ¿vale? Ya sé que vais a ser muy responsables. Gaurko mezuaren hitzik importantena garrantzitsuena zen izan da. Ardurea, ezta? Arduratsuak izan behar garela. Ulertzeko, eta batez be umeak gauzak ondo ulertzeko zein izaten da biderik egokiena zuontzat. Ipuinak, ezta? Kontakizunak. Kontakizun baten bitartez kontatuko dutzuet, ipuintxo bat. Patxi eta ardurearen ipuina. Ikusiko duzu ze ondo ulertuko duzuen, ardura zer dan. Aitu, herri txiki baten, hemetik hurbil dauen herri txiki baten, patxi bizi zen. Patxi baserri baten bizi zen. Aitegaz eta amagaz. Goizetan eskolara joten zen, ikisten. Tarrastitan, ama eta aiteri baserriko lanetan laguntzen eutzen. Egun baten, amak ezotzen, patxi, errotara joan biozu. Bakizu errotan, garaue, izo egiten da. Urune egiteko. Urune gero, sukaldatu egiten da, eta adibidez ogi egiten da. Edo taloa. Bueno, amak ezotzen, patxi, asto hartu, da saskien, hartu izu sartu hartoa. Bai? Da astoagaz joan zatez errotara. Errotari ezain daueta. Eta han, izo ingotzu. Garaue. Eta gero, garaue ekarri zu etxera. Da, patxik urduri jarri zen, damari izotzen. Ama, da bidean zio zer pasetan baiata. Sakue jausten baiata lurrera, zein got ba? Damak ezotzen, lasai, ardurea etorriko da patxi, zu lasai egon. Patxik orduen, tranquilo, asto hartu, garaue saskien igo eban, da joan zan. Baserritik, errotarako bidean. Bidean doala, lagun bete gazto pausen. Da patxi, patxi gure patxi. Lagunegaz berbetan hasi zan, da astoa eta zaiztu. Da astoa kilinkalan joan zan, bederra jaten, dalako baten, konturatu zanean, astoa urrun, ize galdute. Da jai lunduten egoan, da beranduin zen lagunegaz berbetan da. Orduen joan zan harineketa baten, da astoa hartu, da galapan, errotarako bidean da. Hain galapan joan ziren, hain harin joan ziren, zer pasau zen? Patxin bildurre betin zan. Sakue, saskitik lurrera jauzi zen. Ta dana lurrera jauzite gero, garau guztie lurrean zabaldu zan. Patxik orduen gogoratu eban, aman berbea. Egon lasai, zio zer pasetan bada, ardurea etorriko da. Da gure patxi harri baten jarri zen, ardurearen zain, da gau egin zen, da esan inon agertzen, eta azkenean bildurregaz, bera hasi zen, garau guztie batzen,
saskia hartu, darineketan errotara joan zan. Errotari, etzera joteko gon zan, da Patxi, non egon zara ba? Ezatzen da. Ba, behitu zer pasau jatan. Da, garau guztia jauzin jata, eta ni zain, ardurearen zain egonaz. Da, orduen errotariek aitu jotzen, da, ezatzen, ai, Patxi. Ardurea berandu badabe, beti agertuten da. Patxik ez eban ulertu. Ez eban ulertu errotariak zezan nahi eban. Baina, bueno, hartoa izote egon zanean, hartu nauen urune, da etzera bueltau zen. Da etzera bueltau zanean, ama arduratu dagoan. Patxi, non egon zara ba, baina biz, ze orduek direzonek eltzera heldutekota. Ama, bitu zer pasau jatan. Zuri galdetu dutzut, zio zer pasau eskero, zer ingarnen dut, da zuk ez hauztezu, ardurearen zain gelditu. Ta zain egonaz, baina ardurerik ez da, etorri. Eta errotariek zer esan dozte, ardurea berandu badabe agertu iten dala. Ta amak barrezka esan otzon, oin ikisi dozuzuk zer dan ardurea, alaxe da ardurea berandu badabe, beti agertuten da. Ta momentu haretan Patxik ulertu eban zer dan ardurea. Basurok be, arduratzuak izan, zuok hartzen dozu esan erabaki guztietan. A ver, telefonoa, ia, a ver. Hombre, Mari Domingi, zelan? Kaixo lentzero, ni oso ondo nago. Bai, aurten ezin gara elkarrekin egon, beste baten izan beharko da. Zaindu zaitez, olentzero! Eta zuek umeak, egon lasai, ze olentzero eta biok, joango gara etxez zuei opariak eramatera. Konforme? Besarkada bat, agur! Ba, agurtzeko, gabon gau eder bat eukide izuela, felices fiestas a todos. Agur!